Humilatua sentitzen naiz. Kalean bilutxe jongo banitzu ezela. Eta beldurra dukat. Saioztu. Histeriko jarriko da. Ez, segurun hartuko duela. Ez zaitilekoa jaisten. Kriston pila lagunduko dizu. Bai. Dakizuen bezala, Learo Futbol Klubeko presidente izateko aurkeztuko naiz. Eta Peiok irabazteko aukerarik baduela uste duzu? Bai, baina nik ezin dut zer egin aita. Amets, mesede bat eskatu behar dizut. Inork ikusi gabe. Itxaso, ez dut airazul horretan hiltzen utziko. Ametsaitak beraz pijokotako batean sartu nahi zaitu. Zuloan zuk bukatuko duzu. Ez zuk laguntzen badidazu. Baita, atera egingo zaitugu hemendik. Badakit zure laguntxoek entzun nahi duzuna esaten dizutela. Aurrera arene, zuk alduzu. Baina egia entzun behar duzu. Jokatzen duzun bezala jokatzeko ez duela merezi osasun arriskuan jartzea. Zuraitak irabaziko du. Eta zuk jokatu egingo duzu. Gogoan dezu gure tratua, ezta? Arenek ez du jokatuko. Sentitzen dut, baina zure alabak jokatu egin nahi du. Iruditzen zait onena dela utxetik astea entrenatzaile berri batekin. Norekin? Larra. Zure uste tuntzuntzat hartzen haute. Ez zara tuntun gisa tratatzen duten bakarra. Irabazi egingo dut apustu. Eta naiz geldituko. Ez daukazu ideia putarik ere, futbolaz! Zer romantikoa. Agian seinale bat da. Ez epaitu gorkatan erarteko harremana. Zu epaitzen ari naiz. Nerekin enroiatuko zinela justu egin zenuen. Esan dizu? Nik bezala sufrituko zen duela.